denbora falta da hurrengo klasea hasteko? 40 minutu. Aspertuta nago, Mikel. Lasai neska, 40 minutu segituan pasatzen dira. Kafetegira joan nahi duzu? Ez da hori. Ez da 40 minutuengatik. Aspertuta nago bestela, orokorrean. Aizu neska, ez da egia izango. Irudipena dut, egunero egiten dudala gauza bera. Goizean esnatu, klasera etorri, egoitzara itzuli, ikasi, lotara joan, etengabe gauza bera. Eta ostegunetako perrandak? Eta afariak lagunekin? Bai, baina hori ere betikoa da. Astero gauza bera. Zerbait berria nahi dut. Ez usteko bat. Uste dut dramatizatzen ari zarela. Ara, Katixa Agirre! Katixa! Katixa! Zertan ari zara? Kaixo, Katixa. Urte askotarako. Urte askotarako, bai. Barkatuko duzu, zure jarraitzailea naiz. Zure liburuak irakurri ditut oso ona zara. Mila esker, posten naiz. Nolatan zu hemen? Ba, hitzaldi bat ematera etorri naiz. Non? Komunikazio fakultatean. Pena da, baina gurean ez dituzte horrelako hitzaldiak antolatzen. Zer ikasten ari zara? Lehen hezkuntza. Tira, lana aurkitzen duzunean, opor bikainak izango dituzu. Ze gaiztoa. Aizu, aterako dugu argazkitxo bat? Ados, baina bizkor, hitzaldira joan behar dut. Mikel, bizkor, etorri. Aupa, Kaixo. hortxe. Eskerrik asko. Aizu, sinatuko didazu liburua? Jakina? Gustura ari zara irakurtzen? Oso gustura, mundiala da. Ze poza. Hortxe, liburua sinatuta. Mila esker. Ez da ezer, lasai. Tira, banoa, beste bat arte. Agur bai, Agur. horrelako zerbait behar nuen. Ez usteko txiki bat. Unibertsoak entzun nau beste behin. Burutik jota zaude.